Arrasate gizarte lab ekimena oso interesgarria iruditu zait. Batetik, belaunaldien artekotasun na zer den eulertzeko bidea eman dit. Bestetik, bertan parte hartu behar dutenen arteko interesak, nahiak, helburuak ezberdinak diela eulertzeko aukera eman digu. Eta bestetik, Arrasaten dauden beharrak ezagutzeko be aukera eman digulako. Ba, esan dudan bezala, olako ekimenak martxan jarri nahi badugu, denen nahia, denen interesak ulertu behar ditugu, beraiek parte hartu behar dute, eta guztion artean helburu komun bat jarri. Ezin da batzuen irizpideak bakarrik kontutan hartu, edo beste batzuk esan besteek zer nahi duten. Hau da, lortu behar duguna da guztien parte hartzea, eta bakoitzak esatea zein dan bere interesa, nahiak, beharrak, eta abar. Neri oso interesgarria eta usteet gure herrian egin beharreko gauza da. Horintxe komentatzen ere gara, gero eta banatuago gaudela adineka, espazioka, gizarteka, eta orduan hau mai oso interesgarria izan da, eta proposatu diren ekintzak eta, bueno, elkarrez hautzeko, estereotipoak eta pixkate apurtzeko, oso interesgarria. Hau lan luzia dela. Lan luzia eta topatu behar dira momentuak, aukerak, aitzakiak topatu behar dira. Provokatu behar dira. Azkenian danon artean eta danok somatzen dugu utxunea. Hemen gazte gutxi da, edo hemen danak antzerako adinekoak edo antzerako pentsamentukoak. Inkomodoa da jendez diferente egotea, baina oso aberasgarria. Eta uste danok behar dugula. Bueno, neri oso esperientzia aberasgarria pentsauxat, hemen Arrasaten, gizarte zitzaile moan naulanian bertan, eta uste beharrezkoa dela komunidadia sortu, jente ezberdinan artian elkartu, jende ezberdina ezagutu, eta hortik bueno, parte hartze komunita isua bultzatzea. Orduan, esperientzia oso aberasgarria izan da. Neri asko gustatuxat, prejuizioak eta juizioak landu dugun horretan, prejuiziotatik juiziotara pasaiteko beharrezkoa dela esperientzia, eta horrekin gelditzen naiz, esperientzia horrekin. Bueno, ba, iruditu jate esperientzia bat, esperientziaren kontzeptu asko landu dugulako, eta zenolako esperientzia edo ezaugarritzen sartuz gero, iruditu jate esperientzia berazgarria izan dela, berritzaia eta beharrezkoa. Ba, batez begratzena, harremanekin, edo nola baita ez, txatxiripurdi elkarte kordezkaina zen enean, bai ibili gara azken urtietan gu batez behaur, nera beta gurasoekin egiten dugulan, eta bai azken bir urtietan somatzen gabitz, ez, gero eta eskari gehiago, edo input gehiago, edo mezu gehiago, nagusi hauekin lanean hasteko, beraiek beha isaldi ezitzai euskalduna behar da biela, eskuntza esformala behar da biela, informalismo hori behar da biela, eta uste dut, hau izan dela, katalizatzaile bat, ez? Etorri da oin momentuan, eta baliteke izatea katalizatzaile, eta elkartia urratzo hori ematera bultzatuko dauen gune bat edo foro bat izan da, hori ekarri dozku, eta gero bekarri dozku harremanak eta kontaktuak. Esango neuke, sasoibide goien agusi entzuna geuzkan eragiak die, baina inoiz urratzen bakoak, orduan baigatzen az, goien agusikin, sasoibidekin, Atronekin bageuken elkarran harreman neko senduak, eta jarraituko dugu horretan. Eta bai, horrekin, Emaus, berabe Emauseko jendia aurkitzea sorpresa bat izan. Horrekorrean bertan aurkitu duten jendia, baina batzuk bai izan di, flasazo batzuk, eta guai, porque iruditzakaku honek lagunduko eskula, eragi horiekin, Emausekin, sasoibidekin, goien agusikin, zubixak errezau eraikitzen da harremanak pizten. Bueno, Legazpin ere esperientzia bizitzeko aukera izan nuen, eta bai Legazpin eta bai Arrasaten nahiko esperientzia aberasgarria iruditu zait. Azkenean, gure egunerokotasunean lagungarriak diren hainbat gaietaz pentsarazteko aukera ematen digulako. Zerekin geratzen naizen, batez ere belaunaldi artekotasunaren garrantzia arrazoi desberdinengatik, hoietako bat nahi gabeko bakardadea eta herrietaren komunitatea sortzeko beharra, bi puntu horiekin batez ere. Iruditzen zaite oso jarduera ekimen polita eta interesgarri izan dela, eta mereziko lukela etorkizunean gehitxo hau sakontzea. Etorkizunean daukagun erronka izango da orain artean jorratutako bidea ireki zabaldu eta edatu.
eta hortan egin genezake lana. Besteak beste, ezagutzen ez nuen jendea ezagutzeko aukeri izan dut, eta pentsatu izan dut, ba, geure artean sortutako girotxoa oso interesgarri izan dela etorkizuna lantzeko. Bueno, yo tengo que decir que la experiencia de Arrasate Lab ha sido muy positiva. Todas las sesiones a las que he asistido me han parecido muy interesantes. Lo que más he podido valorar, por ejemplo, pues podría ser todas las personas y compañeros que han participado y a los que he podido conocer, todos sus puntos de vista que han aportado. Sería interesante ponerlo en marcha, yo creo que nos podría beneficiar a todos, en todas las edades, en diferentes aspectos, en los que ni siquiera nos hayamos dado cuenta y todos podríamos sacar un beneficio de ello. Ahora estaría el desafío de ponerlo en marcha, que también... pues mira, se puede tomar como un reto, un estímulo y en el que se aprenderá también al ponerlo en marcha y pues bueno, pues un desafío para los próximos años y para el futuro. ¿Con qué me quedo? Pues con los compañeros, con Coro, con Garasi y pues con la experiencia en adelante. Y bueno, y me gustaría que la experiencia piloto que se plantea de la puesta en marcha pues pudiera surgir más pronto que tarde. Bueno, gizarte laparrazate egila esan iruditu zait oso ekimen berritzailea eta beharrezkoa herri mailan danon artean herritarrengatikan herriarentzatiteko proposamen bezala eta asko gustau zait, baino egila da hola ba pixkat motz geratu zaigula. Parte hartze gehiago berdeu, hortan gugu mugitu inberdea jendia lortzeko eta egila esan gogokin aurrea iteko ikusi zede dat orkin ba urrengo faseetan eta bueno ba ze bilakaera eukileiken honek ba azkenean herrian herritarrek indako gauzak herritarrentzako ba herrijabea aberasteko eta oso gustoa egon naiz, asko ikasi dut eta gogotsu ba gehiago jasotzeko. Gizarte labek emateuna dia erraminta batzuek ustez ez dazkaunak, baino hor barrenian gordeta dazkaunak eta berreskuratzeko aukera emate itunak. Alde hortan metodologia zoragarria iruditu zait, ze igual ez gaude olako gauzakitea ohituta, baino ondo pasatuz, jendia ezagutu eta ikasi indeu. Así que metodologian eretzako oso ona izan da eta horrekin geratzen naiz.